Txokolate eta erremolatxa tarta. Bai, lana dauke. Lana dauke, baino zortez liburun. Oso ongi azalduta dau pausuz pausu nolain bar den, eta zortez, zigorreketanik ere hemen erakutsiko dizugu primizian nola iten den. Orduan, lehenengo eta ben bizkotxo horiteko suflea antzeko agaldituko dena, inbar da, txokolatea urtu. Gero honi kafea gehitu. Jarraian gehituko zaio gurina. Nik hemen ningoet, nire aldetik arraltzak gorringotan banatu eta zuringotan. Gorringoei azukrea bota hauek arrotu, zigorri emango jot, naski hortan sartzeko. Gero ingoetena da, erremolatxa irabiatu, olako pure bat, zigorri emango jot, bizkotxo hori hortan sartzeko. Gero, arraltzen zurik arrotu edo olako elurpuntun, eta osartuko ditu. Gero zigorrik ingo duna da, baetu irine, kakaoa eta legamie. Espresioekin... Eta ona? Bai, hori da. Ni, no! Oso gi. Italia arbeltza hori esatetzen hona, lehengone kaikun? Italia hau, beltza hau... Bai, oso naga gaina. Gero sartuko du oso garrantzitsue da molden papera jartzea ze azken finen esan dakoa. Sufle baten tekstura hartzen du eta ateratzen duen labetik nahiko dantzagarri gelditzen da. Kulant. Kulant, modun, bale. Orduan, labetik atera 5 minutu bere horretan utzi eta gero parrilla baten utzi behar da, jarri behar da, gau oso zalba da. Gero barrubetein bartzaio, iriki ondoren barrubeterako joango den krema izango da txokolatea urtue, esne gaine, whisky krema. Zuen eskura zein marka eta zein zatako erosi. Eta gurina. Eta gurina, horrekin krema bat ingo du, barrubetea ingo deu, eta gero gainekoa edo estaldura esatu zaio kobertura, txokolatea urtu, barkatu. Esne gaine irakiten jarri, txokolatea gehitu, eta ez. Eta 15 minutu, labera. Gero 5 minutu utziko du pausatzen. Kanpoan. Kanpoan. Eta gero kontu handiarekin, atarako dugu. Eta bueno, ikusiko zu. Bai. Hemen daukazu bizkotxoa, hau kontutan izan, labetik atara dugunean, jaionen tamainokoa zala, eta nire tamainoan geratu da. Beti, jetxi iten da, Eta gero, esan dakoa, hone behar du, pausatzen egotea, ematetik bestera. Oin, bete garri itxamun ni. Bai. Eman denbora hori pausatzeko, gaineko nirikitzen duzuenen, hori, behar du. Niko txerribo da egiten, irekitzean egia esan hau egiten da, bueno, buskatzen da. Bueno, nik hemen txokolatea esne gainetan urtu, eta gero patxarra, nahi duzuen patxarra, guk esan whisky krema erabiliko dugu, eta gurina botako izkiu. Eta listo, hau izango da. Hori da. Eta bestela estaldurarako edo gaineko onako geruzarako irakiten jarriko du esne gaine, txokolatea botako diogu, eta gero ez die, eta hoxe izango da.